Azokaren 50. Urte urrena ospatzen dugun honetan. Bost egunetan, 250 itzordu antolatu ditugu. Hori guztia 700 metroren barruan eta 5 minutuko distantzian. Aurten, 249 estan izango ditu gustuko duen hori eskuratzeko. Guztira, estan horietan 350 nobedade aurkeztuko dira. Zirkoari bere pisua eman nahi genion, bere pisua hartu du eta ez dakit, ba pixka bat hor zirkoaren inguruko hainbat gauza egongo dira, egongo da ba ikaslegunean zirkoarekin edo zer ikusi aukiko duen tailertxo bat hor San Agustinen bertan. Iaz egin genuen pixka bat esperientzi bat bai ikasleekin eta urte ba bueno, ba zirko mundua bai hor dagoenez, ba pixka bat hor ba zirkoari ate bat bai zabaldu nahi genion ikaslei eta gero zirkoa nabasa delakoa bai hor dago, ez dakit pixka hor gorka zer da zirkoa nabasa. Bueno, ba, zirko nabaza da Euskal Herri mailan zirko munduan egiten den ba, nola baiteko katalogo edo mostraio txiki bat, ez da. Dauzkagu ikuskizun laburrak, bai Nafarroatik, Iparraldetik, Bizkaiatik, Arabatik eta Gipuzkoatik. Eta hor batu ditugu, ba, gaur egun Euskal Herrian ba, egiten ari den zirkoaren, ba, ez dakit, ba, agian gauzarik interesgarrienak, ez da. Urtero karten da egun bat de, egiten dugu antzerki profesional baten ekimen bat, ekitaldi bat. Egoten da maratoia egun baten, egun guztian zehar, igual antzerki bai profesionalak eta zain profesionalak direnak, 8 talde, eta gero beste egun baten antzerki profesional bat. Eta aurten, toko jako eskutitzak, Itziar Elias, osatzen duen Izar produkzioak taldeari eta etorriko diez abenduan 7, arratsaldeko 8 eta oso ondo eta oso historia polita eta estrenatu da Azpeitiko jaurnaldietan, Euskal Herriko antzerkito paketetan eta aurrengo komandaldia Azokan egingo dute Durangon, osak mundu guztia gonbidatzen ditu. 308 ele baino gehiago 125 proposamenekin, ez da? Ta bueno, horrek esan nahi du ba jendea gustoko dula hautzenea eta nahi dula bere lanak aurtengo diskoak edo liburuak ba zuzenean aurkeztu, soazaldi bidez edo kontzertu bidez edo mainguru baten bidez. Programazioan dana nabarmenduko nuke eta gainera guk normalian ez dugu ezer azpimarratzen ze guztiak merezi du, baina behar bada aipatu gure artean egongo dala Bill Douglas aurkeztuko duela liburu bat euskaraz Pamilakin eta bitxikeri bat, bueno, ez dakit bitxikeria, baina aragoierazko lehen liburua plazatuko da euskeraz poema liburu bat. Hausnarketarako gune eta harremanerako eta trukerako gune izatearen nahi dugu. Eta hor da, maien guruak eukiko ditugu, solasaldiak, elkarrizketa eta hainbat tailer ere bai. Esate baterako, ba, tailerrak eukiko ditugu horten Emakunderekin batera antolatuta ikusentzunezkoetan, aurre eta gaztetxoi zuzendutako produktu horietan agertzen diren eduki sexistei buruz. Filmei dagokienez, ba, Mama eukiko dugu, Pikadero, Euskal Harriaren ABDak proiektua aurkeztuko digute eta pelikula bertan eukiko dugu ikusteko. Eta hainbat dokumental, ba, esate baterako gure sorlekuaren bila, Josu Martinezek egindakoa, euskarazko lehenengo pelikularen bilaketari buruzkoa, eta kameratoia, 11. edizioa izango da raliarena, eta urtengoan, bueno, 50 ordu ukiko dituzte, 48ren partez, bueno, Azokari keinutxo bat egiteko. Hiruan, bota kaja. Venga, ba, bi, da hiru.